Mutualia enpresak app berria aurkezten dizugu. Orain, zure enpresako informazio guztia zure eskura duzu. Aplikazioa erabiltzeko erraza da, eta bertan aukera guztiak aurkituko dituzu menu bakar batean. Horri esker, Mutualiak zure enpresari buruz dituen datuak kudeatu ahalko dituzu. Zure enpresako pertsonen bajak ikusteko, bertaratze parteak bete eta bidali, kenkarien kontsulta egin, langile bakoitzaren kenkariaren xehetasunetara sartuta. Baja eragin duten edo ez duten istripuen eta izapidetzeko dauden delta parteak ikusi. Absentismo adierazleei buruzko informazioa lortu, zenbait estatistika eta konparaketarekin. Elkarteko kide izatearen egiaztagiria eskatu edo botika kutzak kudeatu. Gainera, larrialdietarako dei egin ahalko duzu azkar, edo hurbilen dauden zentroak kontsultatu. Eta beti izan ahalko dituzu eskura zure kudeatzaile pertsonalaren datuak behar duzun edozein gauzatan laguntzeko. Aplikazioa gailu mugikor guztietarako optimizatuta dago. Erabiltzeko, Mutualiaren estranetean erabiltzaile moduan erregistratuta egon behar duzu. Eta aplikazioa deskargatu behar duzu.